Uztailaren bat bi eta iruan, turra Euskal Herrian hasiko da. Hemen, erabaki nahi duen zazpi lurraldeko herri bat dagoela erakusteko aukera ezin hobea daukagu. Bilbotik Baionara errepideetan ikurrin uholdea sortu behar dugu. Horrekin batera, inoiz egin den ikurrin handiena ekoizteko diru bilketa martxan daukagu. Ekarpena egiten duen oro, ordezkatuta egongo da. Izan ere, ikurrinaren gorri eta berdea zuen izenekin osatuko baitugu. Beraz, nola egin dezaket ekarpena ikurrin handi horren ekoizpenean? itxulapikoa.eus webgunean sartu alzara eta Euskal Herritik mundura proiektua hautatu. Edo 644-0665 telefonora WhatsApp bat idatziz. Edo zure ingurunean jarriko diren mahaietan izena emanaz. Inoiz egin den ikurrin handiena egitea gure esku dago. Euskal Herritik mundura. Euskal Herriak erabaki.